Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Ikuslentzule agurgarriak ongietorriak ur eta lur saio honetara. Gaurkoan, Xalo Telebista Gipuzkoara hurbildu da, hain zuzen ere, Irunera. Irungo Meaka auzoan gaude nun eta, ikusten duzu, hola, Sagardotegian. Gaur hemen jai eguna dugu, beste eguna zer eta txotx irekiera. Eta horri buruz hitz egiteko, etxeko nagusiarekin, Iñaki Bengoetxearekin egonen gara. Goazen, hor dago esperunta. Bueno, eta oraingoan Iñaki Bengoetxea, nere alboan, etxeko nagusia. Iñaki, konta iguzu pixko bat ja letu da, txotx irekira eguna. Konta iguzu pixko bat ze berri duzuen edo gola Sagardotegian. Bueno, pixko bat antzeko, baina aurten ere irekiera hemen dugu, beti bezala gonbidatu batekin. Eta aurten Julian jantzi dugu, nafar bat. Eta, bueno, Sagardoa ikusiko zuet, deia darra, xalaparda, jakun deialdiakin, eta bere dantzariak eta txistulariak soinu jolikin izango ditugu urtero bezala, festa giroan. Urtero prestatzen dituzue, beti izaten da gonbidatu bat, erranduzu Julian jantzi dela, aurtengoan, gero ere txalaparta, urtero bezala, bersolariak ere bai, urtero segitzen duzue kultur horrekin, ez da? Bai, bersolariak ez ditut esan, baina Mendiluze eta Peñagarik gano. Oiek ez dire faltatzen? Ez gu kulturari jarraitzen dugu. Gero egiten dugu maiatzien bertso afari importante bat. Apilan, maiatzien kantu afaria, menditarrakin, pelota, kultura, ekintza franko egiten ditugu urtean. Eta hau hasiera da, urten ere, urte gehiago jarraituko duguna hasieratik. Iñaki, gaur irekira, konta iguzu pixko bat, ze nolako sagardoa izanen dugun, hemen nola Sagardotegian? Sagardua urten udara raro honda, goiz hasi zen udaberria, otsailean igualdi honak hasi zituen, loraldia fuerte izan duzen, eta sagarra asko hartu zuen, baina gero raro jontzen udara, esantu bezala, eta aurren berritan sagarra asko zuen arbol bakoitzak eta azukre gutxi xamar. Orduan badaude kolore, niretzako, nire gustoko kolore me xamarrekoak, eta, denatik dago ez, hasieran kolore gehixuguke bai, eta bi barietala, tri barietalak bai ditugu, hiru barietekinak eta biki. Orduan denatik badago. 11 kopel badaude, 11 gusto, desberdin, eta nik uste jendiak bilatuko dula bat bere gustukoa. Erraiten duzu 11 kupel, lehen ere 11 zen zen edo ez? Bai, hasieratik 11. Beti 11? Bai, 11 jarri nituen, eta oain askotan bururotzen hori, ze kasualidadia, bera, 11 kupel, 11 aldiz, 11 hitza hori Euskaldun zaharren arti hementzat erabili dugun hitza. Hitza honitz erabiltzen duguna, ez da? Hainbat gauz errateko 11 hitz hori? Bai, 11 paliza, 11 dena gauza askotan. 11 lan, gauza askotan. Erraiten duzu badaudela sagardo desberdina, eta baita azukre gutxixo hemen duela. Aurtengo sagardo horrek, zer da pixko bisixogua edo? Ez, bisitasuna, bai, igual batzuntzako zango da, baina nahi iruditzen azideza kontrolatzen dugu, gaur denon bagizu, hotzan temperatura eta hori kontrolatzen da. Baina sagardoa ne gustatzen lehengo lege zarrea, geza gehiago gazila baino. Iraupena luzegoa da. Orduan hasieran aurten gazila asko genuen, gero geza etorri zen behar duzu, baina
mesio gatezien. Azukre gutxi xio, karo, hori nik konpatzut asko da. Txarrama bate, baldin matxo, txarrama batek, 15 ume ez du berdina zitzen 8 betzituen bezala. Orduan, zagarrak ere, arbol batek 200 kilo, 220 kilo bildutuko mozoloa badut aurten ere, propio pixatu nion, zaten, hau, zagar pilan ere buru izaten, honek, arbol handia da, 30 urteko arbola da, baina 220 kilo bildu nintzen. Hori haitz ondia da, Bai, eta nola, bai, 300 piko bildua bat arbol makatzak txertatuak, arbol bigor oso fuerti dena biti. Baina esaten du, nola emango du horren bestea zagarrari azukria. Horren behar du, lehenbixero itzen die batzuek, haiek erretiratu, eta gero hartzen du gelditzen dienakin, baina luzatu behar izan dugu genuen, elaboratzeko garaia, zertikan, ez dugu gu gio gaina natural usten dugu arbolai, eta frantzialdian eta hemen ere zakitu eramatiko alaziko beha entresak aiken, edo bakantzen, baina, karo, duen guzti utzizkio, zaila da denari ematen. Ezin, hori da. Eta bakandu eta txertatu da zuri biltzen zera edo nola? Bai, ni... Dentan? Bai, nire atxonatik ikasi nuenik, eta ondotik bai, txertatzen, txerto desberdinak iten jut. Eta nahi gustatzen hau, alduken guztia sagar basateak, azila gatera, landare egin handik, eta pixkanaka jon landare egiten. Gero txertatu, badakiko prozeso luzia dula, 7-8 urte behar dula, eta pleno emateko dena, 10 urte igual. Baina, geroko ondokuntzeko arbola guztien dugu. Hori da, minio, ikusten duzu gero urrengo belauna handilako dozer den, ongi dagoela, ez da? Bai, hori, hemen nik gauzuan bertan izautzen du, 10 urte inguruko arbola, ondik biziri badaude batzoi, eta makatza txertatuta jarrizkio, 60 urte, gaitzik ez badu 30 urte eharki. Eta orduan, usten duzu ondokuntzeko, eta esat onde batzu nioguain, aurten 65 urtein behar eta esatan ote asko nioguain, ja, sagarra aldatzen zinen zaka, izo, gu jaten genuen norbaitek aldatu aurrekuna. Hori da, norbaitek indako gauzekin bagabiltza, ez, gure eta? Gu jaten genuen, amanitxien, tolarek eta dena bazituzten da. Haiek aurreko galdatuak eta beraien aurreko galdatuak beraiek. Orduan, guk eutzi borko dugu ondoku gontzako. Hori da. Ez dugu gurekin jamago, eta nik ez du penik, kontrario, ilusioa. Ez nion, aitz polita da eratzen duzun hori. Gero, sagar aldetikan eta, baduzu baitere, ikusten dugu, Euskal Sagardoa, labela edo, konta eguzu pixkot horrek ere hori lortzeko, borroka pixkot egin izanen duzu, Bai. Hor ere 11 aldiz, esan like. Bai, 11 hitza. Bai, 2007an zinen juntan ginela, Arantxi Parra gero eta bar, eta gero 2012an Eusko Labela sortu genuen, ezin genuen lortu, guan dugun Euskal Sagardoa. 2017an ja beste golpeat eman genuen, eta bultzada eman zuten laguntza gobernuak eta bar, eta 2018an Euskal Sagardo sortu zen, behingoz. Ja, egile zen oain azken pausu izan du da, entzun esango zen, iparraldekoak sartzen dila denominazioan, jatorri izendapenan, eta Nafarrak ere heldu diela, eta posan bide ematen hau. Leheno beraiekin bildute bilia naiz, eta nahi nuen nire ilusio hori zen, bihotzean ematen dut, hori Euskal Herriko sagardo bat, izen bat, denak azkenin iturri berako sagardo egiten dugu. Batetik bestea desberdina, dudik ez, etxetik itxiare desberdina izaten da. Urtetik urtera aldatzen da betere. Baitare, ezin dugu zen urtero perfektua dela, zertian bizidun materio batekin egia lanian. Igual dira londu bergatio, faktore asko. Hori da. Nafarroko sagardoa, iparraldeko sagardoa, Gipuzkoa, Bizkaia, Arabako sagardoa, iturri berako, kultura berako sagardo dugu. Orduan hori lortzien nahi pozaizu gara jemana. Seguro baietz, Nafarrakoekin ere harremana ona duzu, erran duzun bezala. Gero ere ekologiko munduan ere sartuta zaude? Bai, hori eman ondela 6 urte, baserritarra batzukin hitz egin nuen. Nik ja sartuan izen orduko, eta komentzitu nituen eta dena konformatu inge. Orduan ekologikoan dugu, ez dugu zerra, dena Euskal Sagardoa eta ekologikoan. Ekologiko erratien delikan, badirudi haitz erraxa dela, edozen modutan ekologiko dela. Binon, konta eguzu horrek ere baitu hainbat lan, egin barra eta hori lortzeko. Konta eguzu pixkot azken finean, zer den ekologikoa? Bai, oso harin kontatuko, aurren hasi bertzu, herbizida, zero. Monsanto, baki utxarra dela, herbizida, rondun, fuera. Abono kimikoak, kendu, ez da posible. Tratamentu arrantzako botatzen dugu, karpoka usantzatu da berrian edo udaran, bat, hobi, botatzen dena,
hori ere ekologiko da ona bota behar da. Nik egia ezan, joan den urte hortan nola asko zen, ez da hori ere nion bota. Ez da hori ere. Esan nuen aklareo natural. Hala, bera bakarrik eroi dira, abonotoko horre ongo lurrian, eta nola asko zen, enuen egin. Egin nuen, garai bat bezala. Ematen duena eman, bildu eta kitu. Eta horrekin ja arbolare utzi pixko deskansatzen edo ez zainbertzeko Eta gaina produktu eman ez kontu edo, ez? beste borroka dutena batzutan, borroka edo ez da bai da jotzen tigunak. Bagizu sagardopegi handi esante urtero, sagardoa behar da, bai, urtero sagardoa behar da. Baina ez da urtero eunoko beharrik, lehen hori 2 urteko sagardu egiten ditugun baserritan. Sagar urti ezenean, sagardoa, eta 2 urtien sagardo oso ondo. Gaur denen baitu kupel termikoak, hotzakin kontrolatuak, gazin ertekin. Hor botila handi bat bezala da, 20.000 litroko kupelare. Eta ongi mantentzen dela. Bai, eta dagon urtean gehixioein, eta ez dagon urtean, gutxixiokein, arbola deskantsatzen du, ematen du erdila edo iruti bat, gehixio, eguneko 40 igual, bueno, baina arbola bere neuri hartzen du, bere deskantzua. Hori da, baitere behar dula. Eta guk ere, lan hori ekilibratzeko baditugu medioak. Nik 2 urteko sarduak, lasai, enbotiletu baitun monobarietanak, 4 urtekoak. Seguro bai, ez? Oandi sagardo hona da dena. Hori da zuk eraiten duzuna, ongi mantentzen da, eta prozesuri kontrolatzen da. Bai, eta gero sagardo bixia edo sagardo argia gazi asko kinteginezio, hori txikiteo batean, aperitibo batean, ondo etorrelik gaino. Janaken pixia gorputz gehiago nahi baduzu, gezake jo. Eta gu gure atxunak eta aile gaurreko ikasi ez zuten, 7 zakotik 4 geza eta 3 gazi. Eta da gotxoa eguneko 60-70. Eta nik pixka saiatzen naiz hortan. Pixka mantentzeko, bai. Sagardoak igual batzuntzako kolore gehiago izango da, eta oain agian momentun igual motelxo, gero etortzen dire, eta dire sagardo gorputza duna, mamia dunak eta hauan sentitzen dena. Gorputz gehiago. Hoi da, oain erdera esaten bezala sagardo light rat, eta pasada eta bai. Hori txikiteoan edo, bale, baina gorputza pixka nahi baduzu hartu, mikaz pixka sentitu hauan, gorputza pixka behar du, zaharra. Ederke ikusten dugu jendia hurbiltzen ari dela. Konta iguzu gaurko menua zein izan den? Betiko menu mantentzen da? Konta iguzu. Bai, betikoa mantentzen da. Beti bezala, txorixo pintxoak hasiko die, gero tortilla bagailuna, bagailo frijitua, txuleta, gazta intxaurra eta sagardutze. Kafea eta kopare bat dugu gaur. Ez da txarra. Konta iguzu pixko bat, hola sagardotegian egutegia edo gaur hasi, eta segunetan daukazuten idekia, ordutegia, pixko konta iguzu dena. Bueno, gaur igandea da, eta igande arratzaldia, eta astelen egun guzia itxite hongo da. Gaineko aste arte, aste izken osteuna iluntzetan irekia, ostiela iguardita gau, larun batare bai, eta igande iguardi arte. Erki, errana, Bai. Zerran handi orain jendiri hurbiltu daitezen, leku zoragarria da, badakizue lagunekin edo bakarka naiz ezkedo edo bikotearekin edo familiarekin, leku zoragarria, paregabea. Bai, dago parke naturalan ondoan, bertan gaude aiegorritan, badaude minak, badaude labeak 17. mendekoak, bertan parki ederra dugu, frontonare bai, orduan, nik uste familia giroan ere ondo pasatzeko, eta irundikan ere 3 kilometrotara, paseo bat, ez da? Paseo bat erreka basterratik bide gorri dugu. Dena errana? Bai, eta gonbidatzen zuen, nahi zuen etorri. Aitzongi, eskerrik asko nitz. Zueri, eskerrik asko. Ongi joan dadila gorko guna, bai? Eta gozatu. Berdin, saiatuko gea. Gu segituko dugu bertzeak ezagutzen, bazen. Eta oraingoan gurekin Ainoa Bengoetxea Arruti, etxeko alaba. Bai, 3 alabetatikan bat, bai. Aizate lantalan gaur txotx ireki da, eguna? Bai, egun handia, lehenengo eguna potentea, eta, hoxe, poliki-poliki dena martxa hartzen, egun oporrak eta gero, berriro martxan jartzen dena, bai. Alde batetik pozik, betze alde batetik urdutasun puntu bat ere izan duzu, betire dena ongi atera dadin, ez da? Bai, hoi da. Azkenean, gaurko egunakin jende asko izauna izaten da, urteroko jendea, baina, beti ere lehenengo egun hori ez, tensio pixkatekin dena aterako den ondo, eta nola batera den dena, sagardotegi guztia betea dugu, eta presio pixkat ere izaten da, bai. Normal, hori ere bihar da.
zu denetan ibiltzen zara, baina oraingoan parrilen zaude, konta iguzu pixkot berrikuntza bat omen duzue? Bai, bueno, ja urte pare bat parrilla estrenatu genula, parrilla mota hau, aiak eta beste batzukin artean intzutena, eta azkenean desberdintasuna da sua altxa egiten dela, eta ez rejilla edo aragia, ez da mugitzen, baizik eta berotasun hori da mugitzen dena gora eta bera. Eta horrek mantentzen du, tostatu ondo egiten du, eta bero mantentzen du txuleta gusto goxua eman ez hori da. Zoia, ongi hartu duzu trukua, aragi hori kanpotik erran bazala tostatu eta barrendikan bere puntxun, ez da? Hori da. Jendik zer da gehien gustatzen zaiona? Punturi edo gutxi-gina? Batzu badea gutxina, baina beste gehiena puntuan, hori da. Eta gero, baten bat bada asko-askoinak ere. Soberaina, Bueno, niretzako, nire gusturako bai, baina hori bakoitxan guztua sagardua bezala, bakoitxa bere gustua eta ezin dugu ez esan. Ze harage mota erabiltzen duzu hemen? Hemen behi aragia erabiltzen dugu, bere denbora egoten da kamaratan eta arategiak hemen ingurukoa dira, baina aragia Alemania aldetikan eta etortzen da. Hainbat lekutikan ekartzen duzue aragia eta jendik ere ikarrezko gustukin hartzen dula. Zenbat urte daramakizuia parrillan? Bizi-buzia. Bai, hori da. Bueno, ni gutxi, ni orain dela urte pare bat hasi nintzen, amare haitu da urte askotan, eta berari ikusten eta erakusten, hortxe poliki-poliki hartu dut martxa, eta, saiatzen naiz hori da. Ez zaitu denbora gehiago kentzen, ahitzaiz liatu ibili zara, jendia baita bila eratu eta honat, eskerrik asko honitz. Aizuei, eskerrik asko. Ainhoa eta ongizan. Vale, ongizan. Bueno, eta oraingoan gure alboan Julian Jantzi, ez dakitez aurkezpeni biharrote duzun. Bazpare aurkeztu. Zer mundu guztiak izo telebista ikusten eta bazpare aurkeztu. Bueno, utziko zaitu zuk zure burua aurkezten hoena. Bueno, Julian Jantzi salsero hutsa eta gaurko protagonista, hementxe, Irungo Olasa Artegian. Bueno, gaur Olasa Sagardotegian zaitugu, zu txotxirik ireiteko jarri zute lan hori edo, ez? Ez da lan zailago egin ditut, Hau, jak hartu bauzua, beti gora gaina eskarmento badut eta barrura eta segura eski, ona, sagardo ona urten ere. Ez da lehenbiziko aldi etortzen zarena, urtero hemen zaude? Urtero. Familiek da bera, antxoan bado mai borobila, Iñaki gaina laguna dugu. Iñaki bengo etxea, eta nire atiagarrua da, bere lagun minua, hemen astelin hementxe dago bera, eta antxe jartzen gaitu, mai horretan, ni gaur hemen non bat ere, nire izango naiz lekuz aldatuko dana, eta urtero etortzen gara, ni libre baldin bana ez behintzat, eta oso gustoraz, Iñaki kristolan eintzuna hemen, gare gaina ikusi etxea, eta gure kultura eta besten, eta kriston tipo implikatu da Iñaki. Eta urtean men, edo bitan etortzeare, merezido. Plazerroa dela etortzia sagardotegi batera, eta zu aurten gonbidatua. Bai, eta hori bada. Azkenean zerbatik izango da, hor nik betxatzen dut, heiterrak eta beti izaten diela, hitz itxusikin eta kontrakok ere izaten dira. Eta aspaldian ezagutzen dugu elkar, eta nik behin botan nio, azken momentuan arazoren bat baldin mauzu, bakarren batek kale egin, hemen txenagoela, zu kontuan izan, ni hemen txenagoela, ni jungo naiz bai ala bai. Beti barrezka. Zu komodin bazale mena. Eta jandu urten arrantzian, ez da azken momentuko gauza behazat, izan eta esan zion, Rubio, batzen urterako hasi pentsatzen. Eta nire nebetian, hasi pentsatzen. Zertarako, aurkezteko edo protagonista edo zertarako izango gote. Berdin zaizu zuri, zer gauzat edo bertze? Edo zen gauzara? Azkenen nire helburua bizitzen da ongi pasatzea. Eta divertitzea eta... Ez da txarra ongi pasatzea, Edo zen gauza inda ongi pasatzea. Hoixen, hau egiten, gustora egotia eta aurkezten disfrutatzen dut ikaragarri. Eta espada aurkeztu behar, eta baldin bada basuak eta hola sagartu. Horretan ere gustora. Gustora, gaina luzegoa da. Maite duzu sagardua? Ikaragarri. Nik ardua eta, batzuetan igual hartzen aldut eta ona baldin bada, aragi hon batekin edo, hartzen aldut, ez? Nion nahiago... Sagardua, ni normalian horre, eta ez du importan nun, Ni normalian hemengo sagardua, baina igual Espainia bailan edo, badimena lanian beti eskatzen du sagardua. Nospati ere sorpresakin hartu dut, hemengo sagardua aurkitu. Baina, askotan izaten da Asturiarra. Eta, hango ere hartzen dut. Disfentia da, eta sagardo guztoko, hemengo bada, hobeto. Eta hemen beti, hori bai, freskua,
ona, Bai, freskoa. Epela hor nire atxagarruk eta nahi dut epela eta nire karri nire pitzarrori, beti izotzez beteta. Nire alako naiz, freskoa nahiago. Claro, sartu eta. Epeldu egiten da gero, Maien utzizkero epeldu egiten da. Nire kausen egizioten borerik ematen. Epeldu baino lehenko ja danda dago ja. Julian, konta eguzu pixko bat, orain zertan zabiltzen? Beti hainbat gauzetan ibiltzen zera saltxetan edo, eta disfrutatzen edo ongi pasatzen, konta eguzu orain guan zertan zabiltzen? Jo, saiatuko naiz labur esatez, gauza desberdina. Bueno, uzatzen aldu bi ordu? Bueno, negarre badbil hor Euskal Diasporarekin, ez da, hor Euskal Hartzaiak eta bar, eta gu gabiltza Australiarrekin. Zanafarroan badire jende asko, badago jende asko Australia juntzana, eta orain abuzturako eta bidai bat antolatu dugu, arat juteko. Zeren eta Ameriketara joaten zirela bai ezautzen txugu, baina Australiara joaten zirena gara lagun. Bizkaitarrak eta naparrak, herriberakoak asko. Eta guk hemen elkarte bat sortu genuen, Boomerang, eta jende asko barruan, eta urtean zehar ari gara lan batzuk egiten, eta orain abuztuan berriz ere bigarren bidaia da, hemengo jende arat eraman, eta Queensland estatua da, goiti bera zeharkatu, eta hor Ingham, Ea, Home Hill, eta hor Kainada, eta nola mostentzu, ikaragarria da. Osea, nik flipatu nun, eta merezi du. Australia da ikaragarria, Queensland da ikaragarria, oso diferentia. Gauz desberdinak. Gauza oso... Oitura dukaguna edo zer den, arras desberdinak. Desberdinak, baina oso polita. Eta da goitik arazi, gero Kaina eta mostentzuten leku hori ezagutu, bango Euskal Komunitatekin ere egon, gero Brisbane, Sydney, hane gure txoko dago Sydney, da oso bidaia oso polita gaina, edo zein egiten aldura. Guk lehentasuna eman digu bazkidei, eta bertako jendiei, eta ja badire esteko itamar bat edo ja apuntatuta, eta orain dugu pixkat zabaldu. Ezagutu nahi edatu hori pixkat? Bai, eta pixkat ezagutzeko. Azkenin, joaten za Ameriketara eta edo Argentina, edo Mexiko eta Euskaldunok eta daukagu kriston fama ona. Hori da? Baina antipodetan ere bai, Zakuren ipurdin dago ere, aratere juntzien, Bizkaitarrak eta Naparrak, eta han oso fama hona daukagu, ez da, hauei esker horren nik uste dut, gutxieneko minaldi bat edo inbartzaiela. Eta gainera fama hona lanite gatikan, hombre, ikaragarria. Ez dela ara joan eta bizitzera eta zer, ez, ara joaten ziren lanitera, eta nola gainera. Euskaldun bat ezagutu, eta erran, hiri inguruan eta alako denak, ekarri. Horregatik. Eta behin, Australiako gobernuak tipo bat izkatu zion Alberto Urberuari, Urberuagari errango dut esan zion, nik bat ditut 3 barku aratera emateko. Kapaz 3 horiek betetzeko? Jendez betetzeko? Ja. Eta nek, alegin duko naiz. 3 bete zituen. Eta venga, hemendikan arat, 3 barko, ze kriston fama ona geneukelako, eta egunero tonak eta tonak mosten zituzeko. Osea, mosten zituzeko. Langile. Langile ikaragarri. Aitzez langile. 45 grado, 50 grado, eta alare, arriskua da, subiak eta... Hori da. Kriston movida. Eta alare, taka. Egunero tonak eta tonak erabakitzitero. Langilik eta usartak. Eta gero, azte bukarak iritsi, atxeden eguna dela eta gero, berteko jendik flipatu iten zuen, ze Euskaldunok ziten zuten, zuk atxera nola hartzen duzu, nek sofan. Hauek, harriak altxatzen, aizkora probak, pilota, atxeden hartzen. Herri kiroltan. Hauek buruti zehar hola, ez, eta fama hori daukagu, eta politia hori dena mantentzia. Orduan, hori alde batetik gara, gero bertzaldetik gabiltza horre, desafio overtrails, gaina zuen alekan hor bastanen eta dago sede bat, horre lasterketa batzuk eta antola bat dugu, osea, egun bateko lasterketa bat luzia eta bat motza, eta, azkenin dira 6 sede, Nafarroko 6 zonalde, zonalde horietan proba luzia eta motza egin, batak horreketiko eta bestia oinez, martxa popular, eta azkenien dira aitzakiak jendia zonara eramateko, osea, Nafarroko 6 zona, zona bakoitzera, jendia eramateko, eta horren ja zonakin barduna da, maite mindu bere turista o turismo eskaintzarekin nolabait izateko. Ezaguztera eman, lekua eta jendea... Hori da, bastan, gaur mundu guztiak ezagutzen du, trilogia del bastan, baina bastanen leheno bazen. Horren guk jarri dugu trilogia del bastan, nolabait reklamo modun, baina gure ingurua da, gure asmoa da, arizkoena da eramatia jendia, eta nere, agoteak, bozate, bertako indianoa... Historia badagoela. Asko, eta gaina Nafarroko historian jende potentia da hor bastanen. Aitzaiz interesgarria. Bastandarrak izan duzenak, eta hori ezagutzera emateko, ez? Eta orduan, bertako izin barote, beraien ezagutu, bere lekuak, bere gastronomia, bere historia, dagoena, eta gero, produkto zero, kilometro produkto zero, bertan zer egiten den, bere artesania, musikalki, zer dagoen, dena, kultura, turismoa, gastronomia, dena... Badela unitz eta ona... Ikaragarri. Gozatzeko eta ezagutzeko. Eta gaina Nafarroa, nola den, hain ondila eta hain anitza, ez da gauza berdina, guria, gu hor mendian bizi gara, Espinal,
Valle de Roncal, hori alde batetik jo gero, Zangotza. Kilometro txikitan ikara herri aldatzen dela. 2 ordu, Lesaka, Tudela, Dobera. Bai. Bera eta Tudela, 2 orduko bidaia. Bai. Eta hau, hasi ginelikan, hau etorri zen argentinar bat, eta hori ikusi zuelikan, baina hau diversitatea eta hain distantzia motzan. Hori da. Hemen hau ezagutzera eman behar duzu, eta bale, eta hori Nafarro berdea, Nafarro orilla, Hasi zineten. eta hasi ginen, eta ematen, eta 6 sede, 6 leku, 6 zonalde, ordon, montatu, azkenen da, kirola montatu, edo probak montatu, aitzakia modun jendea eramateko. Eta ordon, bertako jendek, ja maite mendu, bere eskaintza turistikoarekin. Euskal gutxi gora bera hori da, eta da, antza, Espainia mailan, proiektu pionero bat. Aste honetan bagoaz Fiturrera. ze majo. Adibidez, hau dena orkestea. Hau dena orkestera, eta ber jendiak zen nolako harrera daukanez. Eta gero, beste azken proiektu, jaketa hemen gauden, hau baina da, eske oso ona da, ze askotan, gu sekaldaria gara. Batzuk gehiago, beste batzuk gutxixio, eta tamalez, ez beharrak eta izaten dira, sua dela, eta batzutan igual sukaldia erre, eta azten zara sukalderekin, eta azkenin itxiak ere hartzen du sua, eta bertan jendia hil, eta bar, eta bar. Eta ordone, armatu dugu sistema bat, hori saiesteko. Bai, hau da mundu pua, eta da sua sistema, non da dispositibo bat, berak kontrolatzen du sua, eta ikusten dulekan ja sua gora badijoela, eta ez bera, automatikoki itzaltzen du. Hau da, prevenzion d'incendio esaten dena. Eta da, oso gauza berria, eta horretan gabiltza orain. Osea, biziak salbatzeko sistema bat. Horretan ere banabil. Espero dugu gaur ez erabiltzia. Ez, ara, Iñaki izan du, bazpare, karri sistema hori honat. Espero dugu gaur horrelakorikan ez dugula erabiliko. Espero dezago. Bestela, saharde bota eta jazta. Baina, gauza desperditan nabilela, bai. Aitzun gehi poste naiz, gauza honistan edo zabiltzela, eta gehien bat gure kultura edo zabaltzen, ezabatzen, eta jendiri... Badira modu asko gurea eta zabaltzara emateko, eta, hau da, hoietako bat. Eta eskerrik asko, placer bat. Eskerrik asko, ongi izan, eta ongi pasa. Kamari ere bai, da boneko izango da, noiz bukatuko dut tipo honez, nabila, besuak eta ja neka indan, ez eta kamera txiki izan, Gero eta alferra guk edo, gero eta kamera txiki guk. Aneri utzi berko diot, azkenin mikrofona eta bera segin zala egiten. Julian, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Segitxu berko dugu. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea. Eta oraingo txanda, Aitor eta Angel Mari eta Aitor, berriz ere hemen zaudete? Hola, sagardotegian? Berriz ere gonbidatuak? Enegarrenez. Okarrez panaiz da urtean 25 urte, hau bat egin zela sortu zela. Eta oainez bada aprileko bersaioan uste dut urtero etorkin ezela eta hausi izango leku bat. 24 edo 25 urten utxein gabe. Falloen Amerikan hemen? Agenda ikusiko jo, baina uste, hola, agontatzen naute eta pozik etortzen naiz. Da honek ere, ja, beak... Nik 20 bat urruti gabe. Peña zarrago dela hortan antzematen da, baina nik urruti asko. Honek atortzen, hasi ginen nahi, honek nik hile txurik ez nun, baina honek hilea bai. Orduan... Aldaketa batzuk izan dira. Bai, hemen kupela daude lehenko lekuan, gainontzekoak... Aldatzen joan direla. Bai, aldatzen. Hala, komeni gainera. Hala da, haizu. Edo aldatu edo bertan gehatu. Hoi bizilegea da. Eraiten duzu 24 urte daramazkizuela etortzen, hola sagardotegira, eta alere gustora beti. Bai, hau egun handia da. Ez da sagardo edatea bakarrik, hemen hainbeste ezagun biltzen geha, egin ditugun ezagunak, propioa propos agurtzea etortzen dienak egun hortan urtero. Eta beste arrazoi batzuk bat badire hemen, onera pozik etortzeko, ez da, sagardoa bakarrik. Gaur sagardoa eta aragiona. Aitzakia. Etxean ere janleike, baina hemengo berreun laun elkartu eta hainbeste ezagun egin bildu, hemen bakarrik, orduan oso egun sinalatua dago. Ikarrizko jendepili izan zu ezaguna, eta berriz ere elkartzia eta izaitia. Ni beti esan dut San Sebastian, guretzeko San Sebastian egunean hau da. San Sebastian, hemen Irunen nahi dut Irungo olaren egun hau, San Sebastian eguna baino.
Seguro baietz. Nik bai, honek aber zer dion. Bai, nik antzeko. Azkenean, etortzen gainean jende gehiena ezaguna, bistaz ezpada tratuz. Eta, bueno, urteko egun hontan denekin hemen elkartuta egotea, egun polita da. Urteari abia da emateko, eta, bueno, gero zea hongo dugun, urtean zeharre, probatzen hasteko. Modo polita hasteko? Bai, dudaik ez. Aurrena, bueno, beroketa bat ezela hartuko dugu, gero ikusiko da. Bueno, ze espe duzue? Gaurko txotx irekira egun hontan zenolako sagardu edo bituko dugu? Sagardua gaur egun garantizatua dago maila, sagardu kalide honeko izango dela badakit, eta jendea oso alai, lehenengo alai oso pozik, eta nik ala espero. Gaurko egune oso egun atsegina da. Jendia gogukin bestetiko... Bai, gainera urten arrisku gutxiago dago. Esan dutenez, sagar asko zen, eta orduan sagarrak alkohol gutxiago hemen du, hala esan dute, gero ikusiko dugu. Beraz, bai, ez da itxakik izango lasai gozatzeko. Ameka kupelo hemen daude, denek ere probatzen bat jugu? Bai, probatu galditu gu, horta etorri gara, horta ere. Bai, inoiz edo behin gertatu zaigu, danak probatu behar gendura eta afaritan bertan geratu. Orduan probatu geritun, eguardia probatu ez geritunak. Etorrera hobie da, dena probatu eta pixkot zintzurra guztizkero edo nola? Berso bea ez da izate, baina entzuleari baietz iruditzen zaio. Bai, nik askotan esan dut, eta esan dugu, jendeak badu gutxura esateko. Zue pixkat alaituta erandakoan da hobetu itxezu eta ez, zuek aldatzen zeaten. Gu ez, zuek. Guri dibitzen, berso hura sopa jateakon kantatu edo kafea ondoren kantatu oso diferentea da, baina ez guretzat. Entzulearentzat. Bai, hori garbi dago. Bueno, seguro ona direla zuen bersuk eta hemengo sagardure bai, egun onona pasa dezazula eta ongitzan eskerrik asko. Bai, min esker zuei. Hemen emozat ez da, gero bazkaltzen. Noski baiet. Gu laninto ondoren bazkalduko dugu eta sagardure da. Ez du gero arterik da orduan. Gozatu. Eskerrik asko nit. Ongi etorriak guzti hori 2024ko urtarrilaren 21 honetan Sagardo garaiaren irekitzeko ohorea Julian Jantziri. Txalo bat berari. Eta zerbait gehiago jakitekoz, hainbat datu emango izuzuen, Txelo eta Angel Lezatarren semea dugula, baditula Anaia eta Arreba, Laura eta Beñardo. Beñardo sokatiran fuerte ibiltzen da horietako dela. Munduko txapelduna omen dela, hori ere esana. Baina, gaur zure eguna denez, aitortu behar dugu dituzun urteak eta danak, osaik gotez aurritu gehiagin. 1967 urtean jaiotakoa dugu azaroaren 4ean, beraz, urte mordak ditu, eta hau ez da hemen jaioa. Kalifornian jaio zen, Woodland herrian, eta handik oso gutxira Dixon herrira joan zen. Nora, Tuning Ranchera. Ondo esan dut? Beraz, Dixon herrian egin zituen Julianek, baitare Laurak eta Beñardok beraien lehen urte horiek. Laura gutxiko, Laura gaztena baila, Laura gutxiko. Balike, esan nahi dut, 7 urterekin hauek herrimina Unbait, bere gurasoak eta beraien herrimin hori Lezakara ekarri zituztela bueltan, eta Julianek ordurako 7 urte omen zituen. Nahiko koskortua edo, eta utila bestela gindirik egoteko horietakoa, esango dizuet, hola datu batzuk ematearen, gero negauzu txotxen eta galdetu berari, baina dantzaria ibili izan du da, 8 urtez gutxinez ibilia, Zubigaineko horretan ere ibilia zera, Guski? Uretara erori gabe, hori horrein izatea erresa baina hori. Hala ere, 8 urtez dantzari izateaz gain ere kirolean ere egin izan dugu. Eta Julian nola lotuko dugu poliki Irunekin, orain ikusiko duzu, hau futbolean ere ibilina da. Eta futbolean beti gazte taldean hasi izan, eta handik ere gero Irunen, Real Union eta bestelako ekipoetan ibili izan dugu. Irunen, Julian lotzeko Irunekin, ezinbestean aipatu behar dut bere emaztea, Arantxa Etxebeste, eta nolabait
Gero aipatuko dizuet pixka bat, bere emaztea eta azken hauek Irunen bizi dira, beraien berri. Julian pixkat gehiago jakiteko, hau informatikoa omentzat, hori esaten edo bada, oraindik informatiko orduan. Baina bere lanbidez, administraria seguretxe eta osteleritzan ere ibilia dugu. Ibardineko abenturak haber kontatzen ditu. Eta hemen jende batek ezagutu badu Mailua diskoteka, hortako zenbait kontakizuneri izango dituak asko. Orduan, horretan ere ibilia dugu Julian. Hala ere ezaguna egin da, telebista munduatik, eta esan beharra dago, Kanal 4 Iruñako kanal bat egin zuela lehenengo aurre pausu horiek, ez? 2001 ez geroztik Euskal Telebistan aritua, eta orain aipatuko ditut, segurazki danak ez ditut esango, baina gehienak bai, Basetxeak, Begia Jose, Zorginen Baratza, La Flecha Amarilla, El Conquistador del Fin del Mundo, Akonkaguarena ere bai, noski, jaietako hainbat programa berezi, eta erreportai ugari, adibidez gaur ere ikusi izan dugu erreportari horietan, batez ere Ameriketan euskal jendeak egindako ibilbidea, hartzailenak edo, kontu kontari. Hortaz gain ere Estatu Espainiarreko hainbat kateetan ere ibilia dugu, oroitzearen batzuk 4 Onbrainiak, 2007 inguruan, Sextan ere El Muro Infernal, 2008, gero Antena 3, horrelako hainbat lan egina da, eta Televisión Española ikusiko zenuten azkeneko 2 urte hauetan San Fermineko entzierroak ere ematen ditzera. Orduan, ibilbide luzekoa zentzu horretan oso iztuna alaia, beraz txontxean badakizute dut irtira, hitzetik jarioa dutan. Julianen Irunekin daukan loturarik handiena bere emaztea du arrazoi eta bere familia, ez? Lander eta Julene dire bere seme eta alaba, dagoeneko koskortuak, biek ere aurrera doaz. Eta Arantxa Etxebeste aipatuko dut zen bere gurasoak auzo honetan jaiotakoak dira, Epi eta Josetxo, eta biak auzo honetan jaioak izan da, Arantxa hemen bizitu izan zen, bere auzo garai haietan. Eta Julian emaztea duenez, hola ireki den ezkeroztik niraki dela behintzat, Josetxo eta hemen ikusi ditugu. Eta orduan, nik uste dut hasiera-hasieran, nik bintzat horretzen dut edan bai. Eta hauek, eta Julian ere izan da, urtero hemen irekieran parte hartu duen horietako bat, zuek beste guztiok horretzaten bezala. Beraz, gaurko ohorea zurea da, ohore hau gozatu behar dugu, zuk familiarekin eta guk guztiok zuekin, eta irekierari pausu emango diogu, lehenengo txistulariak eta dantzariarekin egingo dugu agurra, bai? Eta aipatuko ditut, gustatzen zaidalako parte hartzen dutenei aipatzea, txistularien artean Antxon eta Oian ditugu, eta atabalari bezala Lorentxo. Beraz, Enekoitz, dantzaria dugula, Enekoitz Urtsegi, agurra egingo dio Julianari, irekierari hasiera eman. Nahi bauzu berekin ari, hasiera.
Ordutelako itura gehiago, behin trago hartuta, aber, zeskintzen dugu. Venga, bota. Honetan eska, opa, gueda. Bota bat dut? Venga, atera arrazia bentxe. Hone balio du, ez nik? Zeberran, noiz bota esaldia. Ya está, botako zuta? Bueno. Hau da, ona sarteiko sagardo berrilla. Eta probatu baino leheno barrango iztuet, acojonantia. Eta se formala baina. Eta ben probatu eta gero, ere bai, acojonantia. Beraz, lehenengo trago eginda, Iñakik, Ola Sagardotik arduradun bezala, oroigarria emango dio, hau horrela geratzen delako oroigarri moduan. Eskerrik asko moten. Nola ez, merezi bezala orain, bertsolariak aipatuko ditut, Aitor Mendiluze eta Angel Mari Peñarikano ditugu eta beraiek ere badute zer esana Juliarentzat eta etorri zaten guztiontzat. Urtarrilaren 21 hemen hainbeste garrantzi, etortzen geranak eta hauek ez dezakeguna antzi. Gaurko eguna ezin ziteken, inolaz hobeto jantzi, sagardoak ojonantia eta txotxirek itzaile jantzi. Julian hartu gaurko eguna, omenaldi bat bailitzan, beste urtetan ere etzera, hemendik urruti izan. Aproba egin behar zenuke, olako txotxero gisan, errez jakingo genuke denok, nundikan nora zabiltzan. Atlantiko itxaso handia, zabala eta luzia, ta euskaldunak leku askotan, ereindu bere azia. Kalifornian jaioa zera, eta lesakan azia, eta sagardoz hartu zenuen, izketarako grazia. Ea honekin kupelerako, pausoa ematen dedan, etortzerako denok dakigu, jango degula primeran. Baina jateaz gain gogoratu, zertara etorri geran, aurten omen du alkohol gutxigo, ta beldurrik gabe edan. Eskerrik asko, Julianen ohorea bere familiarekin goza dezala eta etorri garen guztiok ospa ezagula irekiera hau beraiekin. Beraz, trikitilariekin utziko zaituzte, bitartean tragoa hartu irekiera horren tragoak hartu, trikitilariak aipatu nahi ditut, Aitziber, Aritz, Eneko, Joseba, Irune, beraiek arituko dira pixka bat alaitu nahirikan, eta orain denok goza ezagula, mendi gutxira, pintxoak eta gero bat zantzera. Hone egin guzti hori, eta hola zagarri hori.
Beno lagunak, hola sagardotegian egindako edo grabatutako saioa hemen bukatuko dugu, zuen gustokoa izan doderakoan, ongi izan, zaindu eta badakizue txotx sagardoarekin. Ongi izan, aio! Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.